Pentsatzen, buruari galdetzen, etorkizuna zein izango den. Etorkizuna zein izango den. Etorkizuna gure esku dago, itxaropena baldin badaukagu. Gure gogoak iraun bitartean ez da beldurra nagusituko. Geroak gaur landu behar da, frutuak bihar ikusteko. Noizbait egia bihurtuko den ilusioa lantzen egunero. Ilusioa lantzen egunero. Etorkizuna gure esku dago, baina bihotza malkoz betetzen zait realitatea ikusi eta gero. Jarraitzen dut, ez nahi muituko hemendik. Oso gustora